Kaixo, bideo honetan erakutsiko dizuet nola aktibatu iragazki propio bat. Oraintxe bertan ikusten duzuen bezalaxe, hemen dago berde kolorea, horrek esan nahi du aplikatzen ari den iragazkia ikastetxekoa da, por defecto, eta gogoratu ikasleak ezin zuela primeran.eus web horria ikusi filtro honekin. Eta horretarako personalizatu nuen nirea propioa. Nola jartzen den martxan iragazki personal. Orduan, aukeratu behar dut ikaslea edo ikasleak, guztia talde osoa izango balitz, honi ematen diot, eta gero etortzen naiz honetara, iragazki honetara. Erabakitzen du zenbat minututarako nahi dut iragazki hori mantentzea. Bueno, bakarrik kasu honetan utziko diot 5 minutu, primeran.eusen zerbait bilatzen. Eta hemen azpikaldean daukago ja nire filtro propioa. Orduan, filtro propioari ematen baldin badiot, ikusten duzu hemen aldatzen dela kolorea. Eta gogoratu, 5 minututarako jarri dugu. Orain itxaiten baldin badugu pixka bat, ikusten dugu hemen agertzen dela ordulari bat, kronometro bat. Eta orduan, honek esaten du zenbat denbora gelditzen zaio iragazki hau aktiboa egoteko. Bukatzen denean denbora hori berriro bueltatuko da por defectuzko iragazkira. Gure kasuan, berde kolorekoa ikastetxekoa. Horrelaxe aktibatzen dira iragazkiak.